Kaixo, arratsaldeon eta ongitorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, irudian ikusten zuen bezala, erabiltzaileak edo kontaktuak nola blokeatu, horren inguruan hitz egingo du bai emailean, telefono deiak edo SMS-ak, bale? Eta, aplikazio ezberdinetan, kontaktuak nola blokeatu, esplikatuko dugu, bale? Betiko moduan, zalantzaren bat edo baldin bakozue komentarioen atalean idatzi eta hitzaldian zehar erantzuten saiatuko naiz, edo estela hitzaldian amaieran berriro ere begiratuko dut eta zuen kezka edo zalantzak erantzuten saiatuko naiz, bale? Hitzaldiarekin hasiko gara, bale? Ezagutu nola blokatu etengabe deitzen diguten pertsonak edo kontaktuak, baita mezuak bidaltzen dizkigutenak ere. Aitorri den sistemak bertan integratuta dauden blokeo aukerak erabili ditzakegu. Hasteko kontuan izan behar dugu, telefonoa hitz egiten baldin badugu, sistema ezberdinak daudela, bale? Androiden barruan, bertsio ezberdinak daude, eta Androiden bertsioen arabera ere, aukera batzuk dauzkagu edo beste batzuk, bale? Eta horretaz gain, badakizue, telefonoen fabrikanteak, bakoitzak bere aldaketak egiten dituzte Androidi, bale? Gauzak gehitzen edo kentzen, edo ezkutatzen, edo tanalakoak, bale? Beraz, telefono bateri bestera gauzak desente aldatu daitezke. Telefonoetan, normalean, fabrikanteak berak aplikazio bat jartzen du kontaktuaren gestio hori egiteko, bale? Normalean, kontaktuak deitzen diote aplikazioari, eta horren bitartez, ikusten dugu gure kontaktu lista, bale? Eta bertan gehitzen ditugu kontaktuak, edo borratzen ditugu kontaktuak, edo kontaktu hauen informazio aldatzen dugu, bale? Dana aplikazio horren bitartez egiten dugu. Telefonara bera, aplikazio hau fabrikantearen bera izango da, edo Play Storeen dagoen beste aplikazio bat izan daiteke, bale? Adibidez, guk ikusiko duguna, gaur esplikatuko dizuedana da, Googleeko kontaktos aplikazioa, bale? Hau irakurri deien kontaktuen edo mezuen aplikaziotik telefono zenbaki bat blokeatzen dugunean, deiak eta mezuak bakarrik blokeatzen ari gara. Oda, ez du eraginik gainerako aplikazioetan. Lehen esaten duzen bezala, telefono bakoitzak kontaktuak kudeatzeko aplikazio bat dauka, bale? Kontaktos izenekoa. Aplikazioen bitartez, bai kontaktuen deiak edo SMS-ak blokeatu ditzazkegu. Baina, honek ez du afektatzen beste aplikazioetara. Zer esan nahi du? Beste aplikazio batzuk, adibidez WhatsApp, Telegram eta horrelako aplikazio guztiak, instalatzen ditugunean, baimenak eskatzen digute gure kontaktu zerrenda hori erabili izateko, bale? Baina horrek ez du esan nahi guk kontaktos aplikazioan kontaktuak blokeatzen baldin baitugu beste aplikazioetan horrek ez dauka eraginik, bale? Bakoitzan bere blokeoak aplikatu beharko ditugu, bale? Hasteko, kontaktos aplikazio honetan sartzen baldin bagara, lehen esan dizut, kaso guztietan ez da berdina, bale? Guk Google kontaktos aplikazio hori aipatuko dugu, baina fabrikantak berak jarritako aplikazio bat baldin bada ere, ez dago alde handia. Beraz, pixkat fijatu eta ikusiko zuen, bale? Aukera bat zein da, eta telefonoko kontaktuen aplikaziontara sartzen gara, bale? Eta, kasu honetan telefonoaren aplikazioa da. Deia jasotzen ditugunean, dei galduak edo baldin badira, edo horrelako goza, badakizue erregistro bat geratzen dela deiena, bai egiten ditugunak eta bai jasotzen ditugunak. Eta aplikazio horretan sartzen baldin bagara, erregistro horretan jaso dugun dei baten zenbaki hori ez badugu berriro horren telefono horren deirik nahi, telefonoren fitxa irekiko dugu eta bertan izango dugu blokeatzeko aukera, bale? Hemen eskubialdean ikusten zu eredu bat
eta nola jartzen du. Vale? Hemen, hori, normalean telefono gehienak eskaintzen dute aukera hau. Beste batzuetan nahiko izkutatu dagoten da, baina telefonaren arabera pixkat bilatu beharko duzue. Vale? Hau, erregistroen arabera egingo genuke. Vale? Hau da, deien registroen arabera. Beste aukera bat izango litzateke hemen ikusiko dugun hau, bale? Kasu honetan kontaktua adibidez gure kontaktuko lista horretan baldin badaukagu, kontaktuaren fitxa iriki eta goian eskubilan normalen izaten dugun 3 puntuko aukera hori ireki eta bertan izango genuke blokeatzeko aukera, bale? Horretaz gain, beste aukera bat ere izaten da, eta eskubiko irudian ikusten duzuen bezala da, deitzaile idea eta spam babesa aktibatzea, bale? Kasu horretan, telefonoak berak deia begiratzen du eta spama den edo ez begiratzen du. Spama dela iruditzen baldin bazaio, automatikoki beste ez da dei normal bat bezala tratatuko, bale? Beraz, kontuz izan horrekin, beste aukera bat ere izaten da blokeoak telefono ez ezagun hau da. Gure kontaktuko listan ez badaukagu telefono hori, berdin dio spama den edo ez den spama, automatikoki gure listan ez badago, hau da, telefono ez ezaguna baldin bada, automatikoki blokeatuta, bale? Zenbaki bat edo dei bat blokeatzen dugunean, automatikoki ez dugu deirik jasoko, ez da SMS mezurik ere ez, bale? Eta gure telefonoan, normalean notifikazio bat agertuko zaigu, abisatzen telefono honek deitu dizu, bale? Baina ez da dei normal bat bezala agertuko eta gero guk aukeratzen dugu dei hori hartu edo ez hartu, bale? Hori ez da gertatuko zenbaki bat blokeatuta dagoen edo kasu hontan ez ezaguna denean eta aukera hori aktibatuta baldin bakoago ere, dei hori ez dugu jasoko, bale? Blokeatu beharreko zenbaki idatzi edo azkenak edo kontaktutatik aukeratuko dugu. Bale, hemen pixkat telefonera bera, bertxonera bera, lehen esan dizuet, aukera ezberdinak daudela. Bale, beraz, kontuan izan eta ondo begiratu, kasu batzuetan zenbaki askatuko dizue, zenbakia idatzi eta automatikoki zenbaki hori blokeatuta geratuko da. Bestela, kontaktuen listan baldin bakozue edo kontaktuen listan sartu eta gero blokeatu, aukera asko daude, bale? Telefonaren arabera. Bestela, nik lehen aipatu izuen aukera hau ikusiko nuke, edo da normalean erabiltzen dudana, eta da, Movistar, Euskaltel, horrelako deiak jasotzen dugunean, Vodafone eta horrelako hauek, oso maiz deitzen dutenak, bale? Deitzen dutenean, kolgatu eta gero, deien registrora joan, eta zenbakiren fitxeriki eta blokeatzeko aukera aktibatu. Punto. Horrela, zenbaki hortatik deitzen dugutena, automatikoki deia blokeatuta geratzen da. Bale? Zenbaki hori automatikoki blokeatuko genuke. Bale. Mezuak blokeatzeko normalean, mezuko aplikazioa baldin bagoaz ere berdin. Bestela, telefonera arabera, lehen aipatu ditudan aukera hauek erabili ezkero, kasu batzuetan ere, bai deiak eta bai SMS-ak biak automatikoki blokeatuta geratzen dira. Bale? Beraz, horrekin ere kontuz ibili. Bestela, hori, betiko, 3 puntuta joan eta blokeatzeko aukera sakatu eta listo, bale? Ez dauka misterioan dirik, lehenengo kasu honetan mezuaren aukeratuko dugu, mezuak badauka igorle bat, eta gero blokeatzeko aukera joan garenean, igorle hori blokeatuko genuke, bale? Bueno, hasieran ere aipatu izuet,
kontaktoseko edo kontaktuen aplikazio hau, aplikazio bat da, eta bakarrik aplikazioen honi aplikatzen zaiola. Vale? Baina bestalde badaude beste aplikazio batzuk, adibidez, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, vale, horrelakoak, gure kontaktuko listan informazio ere hartzen dutenak, vale? Kasu horretan ere, kontaktuak blokeatu ditazkegu, vale? Baina hasieran esan dizuen bezala, aplikazio bakoitzari bere blokeoak aplikatzen zaizkio. Beraz, aplikazioz joan beharko gara, guk nahi dugun blokeo horiek aplikatzen, vale? Kasu honetan, WhatsApparen bitartez hasiko gara, eta lehenengo bi aukera dauzkagu, vale? Lehenengo aukera izango litzateke, WhatsAppean hasteko noski WhatsAppa ireki, vale? Gero, guk blokeatu nahi dugun pertsona horren txata ireki, vale? Edo konbertsazio hori ireki. Gero, irudian ikusten duzuen bezala, eskubian goialden dauzkagun 3 puntuko botoi hori sakatu, normalean, bertsona beti bezala, vale? Baina beran mas aukera izango dugu, aukera hori sakatuta, aukera berriak eskainiko zaizkigu, eta aukera horien artean blokeatzeko aukera izango dugu, vale? Beraz, blokeatzeko aukera sakatu, eta gero berretxiko dugu blokeatzeko botoiarekin, vale? Kasu honetan, hau normalen erabiltzak egun aukera bada, vale? Baina bigarrengo aukera bat ere badaukagu. Pausuen erdia esan ezagun berdina diala, vale? WhatsAppa irekitzen dugu, kontaktuaren txata irekitzen dugu, eta hemendik aurrera dia desberritasunak, vale? Lehen 3 puntutara joan gara, kasu honetan kontaktuaren izenean sakatuko genuke, vale? Eskubiko irudian ikusten duzuen bezala, eta kontaktuko izenean zapalduta, kontaktu horren fitxa agertzen zaigu, vale? Kontaktu horren WhatsAppeko fitxa. Fitxa horretan, bukararaino jaisten gara, eta bukaran izango dugu blokeatzeko aukera. Vale? Bertan sakatu ezkero, kontaktua blokeatu genuke. Vale? Desblokeatzeko, azkenean gauza berak genuke, bai sistema batekin, bai bestarekin, vale? Oso erraza da blokeo hori kentzen. Bale, oraingo zalantzarik ez daukazue, berriro gogoratzen dizuet zalantzaren bat edo baldin baukazue, komentarioan atalean idatzi mesedez, eta noizean behin begiratzen joango naiz, eta zalantzaren bat baldin baukazue, barantzuten saiatuko naiz. Vale. Gmaila, badakizue, korreo elektronikoak jasotzeko aplikazioa daukagula, eta hemen ere, lehenengo egin barra daukaguna da, korreo ireki, hasteko, noski, eta gero egin barrako genukena da, blokeatu nahi dugun kontaktuaren email bat ireki, vale? Pertsona horrek bidali digun email bat ireki, eta kontaktuaren eskubialdean izango genuke 3 puntuak, vale? Eskubiko irudian ikusten duzuen bezala, 3 puntuetara joango ginateke, bertan zapaldu, eta menu bat agertzen zaigu, eta menu horretan bukaraldean daukagun aukera blokeatu erabiltzailea, vale? Horrekin, lehen gertatzen bezala, erabiltzaile horren emailak automatikoki ezeztatu egiten dira, vale? Ez genituzke jasoko. Beste aukera bat, Facebook, vale? Facebook enpresaren aplikazioen artean, hau pixka da desberdinena, vale? Ze badakizue, bai WhatsApp, bai Instagram eta bai Facebook, danak Facebook enpresarenak diranak, baina, Facebook, WhatsApp eta Instagram nahiko sinpleak dira kasu honetan blokeatzeko, Facebook pixkat aukera gehiago dauzka pribatasun atal horietan gauzak kudeatzeko. Bale, beraz, pixkat konplexuagoa iruditzen zait, nire ustez. Hemen ere, bi aukera dauzkagu. Lehenengo aukera, Facebook aplikazio irekiko nuke,
hiru marratan saiatuko ginateke, bale, badakizu hori, menuen aukera izaten dela kasu batzuetan. Bertan, konfigurazioa eta pribatasuneko aukera horretan sartuko ginateke, edo konfigurazio y privacidad. Eta horren barruan, konfigurazioko edo konfigurazion aukeran sartuko ginateke. Bertan, eskubiko irudian ikusten duzuen bezala, blokeoz aukera daukagu, bertan sakatuko genuke, eta hori sakatuta, horrungo pausa izango litzateke, Facebookeko profilaren izena idaztea, bale? Blokeatu nahi dugun profil horren izena idatzi. Gero blokearreko botoi hori sakatu, berretxiko genuke blokeatzeko aukera hori sakatuz, eta hori izango litzateke guztia blokeatzeko, bale? Pauso desente dira menu asko delako tartean. Horregatik esan ditzuet lehen, Facebook enpresaren aplikazioen artean niretzako agian konplexuena da, menu eta submenu asko dauzkagulako hor tartean. Beste aukera bat, Facebookeko aplikazioan sartuta, hasteko beti bezala. Gero, blokeatu beharreko profila bilatzen dugu, da Facebookean blokeatu nahi dugun pertsona horren profilara irekitzen dugu, eta bertan hiru puntuko botoi hori sakatuta, aukeren botoi hori sakatuta, eskubialdean ikusten duzuen menuri agertzen zaigu, eta bertan daukagu blokeatzeko aukera, Kasu honetan, asko zerrazagoa da blokeatzea, lehen aipatu duan menu hori erabiltzea baino. Baina, bakizu ez dagoela bakarrik modu bat. Bertan blokeatzeko aukera hori sakatu, eta gero berretxeko dugu blokeatzeko botoi hori sakatuz. Beti bezala, azkenen blokatzen dugunean, blokeatzeko aukera sakatzen dugu, benetan blokeatu nahi dugun galetzen dugu, eta konfirmatu inbarko genuke. Beste aukera bat. Kasu honetan, Twitter, Twitterren ere, aplikazio ireki, gero blokeatu nahi dugun pertsona horren profila ireki, bertan 3 puntuen botoi hori sakatu, eta bertan izango genuke blokear A eta profilaren izena, bertan sakatuko genuke, eta berriro. Berretxeko dugu blokearreko aukera hori sakatuz, Orain arte, fijatu bali mazarete, sare sozialetan beti patroi berdina jarraitzen da, Profila bilatu, aukereko botoi hori sakatu, 3 puntuarena, eta bertan blokeatzeko aukera sakatu, Kasu honetan ere, Twitterreneko aukeran ere ikusten duz irudian, silenziar agertzen dara, hori, zer esaten bali megu, silenziar ematen bali mezu, ez dago blokeatuta, berak mezuak nola bidaltzeko aukera baduka, baina zuri ez dizu abixatzen, adibidez. Pixkat aplikazioen arabera. Kasu honetan ere, Instagram, Hau ere, Facebook enpresaren aplikazioa da, eta hemen nola egingo genuke? Beti bezala, aplikazio ireki, profila bilatzen dugu, oda blokeatu nahi dugun profil hori ireki, edo bere murua esan ezagun, edo bere perfila, Bertan, 3 puntuko botoi hori sakatu, eta bertan daukagu blokearreko aukera, Hau da, Facebookeko bigarren metodoaren oso antzeko da, Gero, beti bezala, berretxiko izango blokearreko aukera hori sakatuta, berretxik inbarko genuke berriro blokeatzeko aukera edo botoia sakatuta, Labur bilduz, Androiden norbait desblokeatzeko blokeatu dugun sistema bera erabiliko genuke, Pauso berdinak normalean, ez dago alde handirik, gauza da blokeatzeko tekstu hori daukagun tokian, desblokeatzeko testua izango dugu normalean, Bai ikusi ditugun aukera hauetan, eta bai beste aukera batzuetan ere, normalean aldaketa hori egiten da, testua aldatu eta punto, Tokia berdina da, beraz urratsa berdinak jarraituz, bertan izango genuke desblokeatzeko aukera, Ez dauka
ez daukan misterio handirik zentzu horretan ez. Hau da, ez da sistema berri bat, kontrako pausoak egitea azkenean. Bale, bueno, kontrakoa ez. Pauso berdinak jarraitu, aldatzen da azkeneko botoi horren testua desberdina dela. Ez dauka beste diferentziarik. Bale. Labur bilduz, gure kontaktuetako norbait blokeatuz, bale? Deiak eta mezuak blokeatzen ditugu, kasu honetan lehenengo aplikazioa inguruan ari naiz, bale? Hau da, kontaktos aplikazio horren inguruan. Horrekin deiak eta SMS mezuak blokeatzen dira, bale? Ez email mezuak, ez WhatsApp mezuak, baizik eta deiak, bale? Dei normalak, ez da WhatsAppeko deiak, hau da, kontratatzen dugun telefono linea hortako deiak, bale? Eta SMS mezuak. Gainerako aplikazioak, bale? Independenteak dira lehen esan dizuan aplikazio horrekiko, eta aplikazio zehatzera sartuko gara eta blokeatzeko urratsak jarraituko ditugu, bale? Hau da, aplikazio bakoitzean bere blokeoak aplikatu beharko ditugu. Naiz eta WhatsApp, Facebook eta Instagram presa berdinarenak izan, bat besterakiko independenteak dira. Beraz, aplikazio bakoitzean bere blokeoak aplikatu behar dira, banan, bale? Ez dira aplikazio batetik bestera basatzen blokeoiek. Eta, kasu horretaz gain, hau da, Facebookeko aplikazioetaz kanpo, aplikazio bakoitzak ere bere blokeoak dauzka, Twitterren ikusi dugun bezala, edo Telegram eta edozein aplikazio, bale? Edozein unetan desblokeatu dezakegu pertsona, bale? Urrats berdinak eginez, bale? Gauza edo aldaketa izango da, blokeatzeko testu hori zegoen tokian, kasu horretan jazu blokeatzeko aukera hori emango, baizik eta desblokeatzeko aukera agertuko da, testua da aldatzen dana, bale? Bestela, urratsak guztiz berdinak izango dira. Mil esker, bale? Eskerrik asko gaurkoan gurekin hemen egotagatik. Pixkat labur egintza egoitzali hau, baina sistemak ikusi zuen, danak osantzeko da, bale. Hemen zalantzaren bat daukazue, Jose, blokeatutako pertsona enteratzen da blokeatu dugula? Bueno, kasuaren arabera, bale, aplikazio batzuetan bai agertzen dela blokeatuta dagoela. Beste kasu batzuetan, adibidez deiak sartzen direnean, deitzen duen pertsonentzat, komunikatzeko deia emango du adibidez, bale? Hau da, aplikazioaren arabera enteratuko gara edo ez, bale? Normalean aplikazioak esaten dizu, abisatzen dute. Bale, blokeatuta zaude, edo zintza pertsona honekin harremanetan jarri, edo horrelako zeo zer, bale? Pixkat, aplikazioaren arabera izango da hori, Jose. Beste zalantzaren bat, badukazue. Zalantzen WhatsAppean okerrez banago, Jose, bai, testu bat agertzen da, pertsona honek blokeatu egin zaitu, bale? Adibidez, hori pertsonak konbertsazio edo chat batean gehitzen dituzunean, WhatsAppean hori agertzen da testu hori, eta blokeatzeko kontaktua blokeatu baldin baduzu ere, okerrez banago testu hori agertu egiten da. Beste zalantzaren bat badaukazue. Bueno, zalantzarik ez badukazue, gaurkoz hemen dugu, bale? Eta badakizue astero astero hitzaldi berri bat izaten dugula, bale? Asteartetan euskeraz izaten da, ostegunetan gazteleraz izaten da hitzaldi berdina. Eta, hitzaldi hauek ikustera animatzen zaituztet, zeu zer berri ikasten duzuen, bale? Kasu honetan, aste honetan, hori kontaktuak pixkat nola blokeatzen diren aipatu dugu, hurrengo asteako hitzaldian, bidaiatzeko txerrekin, bidaiatzeko aplikazioen inguruan hitz egingo dugu,
ondoren programazioa ikasteko aplikazioen inguruan, eta hilabatea bukatzeko irudi zaharrak, hau da, paperen dazkagun irudi horiek eskaneatzeko erabili daitezkeen aplikazioen inguruan hitz egingo dugu, bale? Bueno, mila esker zure ere, Jose, hemen gurekin egotagatik, bale? Eta hurrengora arte, mila esker, agur.